Arratsalde guztioi, Ondarroan gara gaurko honetan eta benetan estropada giro polita, estropada garrantzitsua ditugu, bai emakume eta gizonentzat, emakumeentzat bi asteburu falta dira, hori da favorito garbia Euskoten Liga irabazteko eta baita gaurko bandera irabazteko ere bai. Eta gizonezkoen lehiari begira, izugarrizko gogoa dugu ikusteko gaurko lehia honetan zer gertatzen den, Matipate Getariako gorabera guzti horiek aztertu eta gero, ikusi egin beharko da gaur nola moldatzen diren goikaldekoak eta baita bekaldekoak. Azteko, Ares, azkena, trainerua aldatuta etorri da Bestarruza ontziarekin, auzoko eskatuta, Mugardozekoi trainerua eskatuta, zerbaiten bila, azken alegin baten bila. Gaztainazpi jauna, arratsaldeon. Baita zure ere, Mikel. Bueno, Ondarroan gara, eguzki iskutuan, jendea balda hor, ondartzan, baina eguraldi nazi xamarra, eta estropada eremua, beti bezala, zailtasunez beterikoa eta gainera, gizonezko lehen txandaren ostean, Mari aldaketa dugu. Hori da, lehenbizikoa, eguraldia, Mikel, dozena bat parte ikusi ditut gaur eta tankera hartu ezin nabil, zer gertatu behar duen. Eta kontua da, 6 terdi inguruan alegia, Euskola Beligako lehenbiziko txandat jokoan ari delarik, buelta emango durak, marea bizitan gaude, eta iruditzen zait hor, gauza esanguratsuak gerta daitezkela. Eta gainerakoan, asteburuari begira, nabarmenduko nuke, Oriok Euskoten Liga irabazi dezakela, batetik... 8 puntu behar ditu, 6koa du, 8 igotzea. Euskola Beligan, badirudipeko borroka hori argitzen ari dela, eta argi. Goran, iruditzen zait, Orio ja, aukerarik matematikoki gabe, aukera matematikorik gabe ez da geratu baina, goiko hirurak zailditura eta goran, 3 traineru, 3 ontzitan, eta behar bada begia beti urdinei eta berdei gehiago joaten zaigu, baina Donostiarra ere hor dagoela, argi. Eta beste burruka bat, 5. posturako, hor dago Getaria, hor dago Kaiku, Zierbenak azken urteetan hemen garaipen handiak lortuak baditu, hori dena ikusiko dugu, urrengo minututan naturak kontrakorik ezaten espadu behintzat. Eta bagoaz, Sara Gandara lankidea agurtzera, bera kirolariekin izan da, protagonistekin elkarrizketatxo batzuk ere grabatu ditu eta berehala eskainiko dizkigu. Bagoaz, zuzenean Sara Gandara agurtzera. Arratsaldeon eta zurea daitza. Arratsaldeon, Mikel Ibon eta ikusentzule dagoneko uretan gaude eta eguraldia aipatu duzuela, bai, esan lainotu dala, 24 gradu inguru ditugula eta egia esan eskertzen dugu. Izan ere eguzki atera danean, beroa ikaragarria izan da. Atzeko parte horretan, ikusten ari zareten bezala, espegoi horretan, zaleak daude, beti da pozgarria zaleak hemen ikustea, eta uretan dagoeneko arraunlariak. Esate baterako Euskotren Ligako 4 ontziak baita epaiak ere, gu balizetan gaude, irteera balizetan gaude, semaforoa prest dago baita ere, eta gero protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu beti bezala. Eta aurretik ere batzuekin eta besteekin hitz egin dugu. Eta esate baterako Oriok Liga matematikoki astebukaera honetan lortu dezakela, horren aitzakian, Patxi Frantzesi galdetu diogu ea nola ikusten duen borroka hori, eta berak, Simeoneren antzera, partidu edo estropadas estropada. Pues yo lo sigo gestionando como hasta ahora, Es decir, como en el fútbol, regata a regata, vamos a intentar que hoy que hagamos una buena regata y esa buena regata a ver si nos da el resultado que queremos e intentar sacar los máximos puntos de aquí a final de temporada. Guain gure helburua da, hor atzeko postoetatik aldeitia, behintzat bi atzetik agen ustia eta behintzat playoffak saiestia, momentun hori da kauburun da gaur, etxeko estropada izan da, ilusio handi jakin, mutilak oso motibauta, da helburua izangoa, txanda irabaztia dakaun, lehengo larun batian lortu genuen Ondarrabin, da gaur etxian tanda irabaztia dakaun, hori lortu ezkeo, nik uste emaitza ona izangoala, segin behar lanian, da nik uste, pixkanak ataldia geota sensazio bila dazkaula, emaitzaldetik hande azken astebukeretan uste tobeto ibili gala, eta bide hortan segitu behar dugu. Bueno, ilusioak entorrega entrenamentu politak inditugu, eta ikusten duzu gaur ekaretela la perla negra itxean lagadet. Gaur berdiak harri dugu, gaur lagartok berdiak harri dugu. Bueno, ilusioak entorri gara, hor baki ez da gaula erresa, baina bestek guri irabazten kosten goin zaigu, eta gure pelea hori da. Zierba abertzai aurre hartzen diogun, Getariarai, zaila esango da, baina zailatuko gara. Eta gero irutzen zai zierba eta hori egin dara kosta, eta bai santurtze, eta danak egin kontu zikli behar duela, baina guk lan nahi behar dugu, guk lan ondo ite bali madau, beste ide kosten gozaio aurre hartzen, eta hori da, guk hortan zaiatu behar dugu. Baina hor da gau, esaten da bezala erbia, la libre, Getariarrak. Eta behak hori pentsatuko dugu gukin, baina haitu, hori da, kirola hori da alkarri irabaztea, zaiatuko gara hor da. Ez da gau haitxekitikan urakin, ez da gau haitxekik kaliare bi esan diet, eta Getariak aldamenen ditugu, eta aldamen irazte maioku, baina goio dialako.
Gu ondo, azkenen lehen ipatu duna ez da, liga baten asmautako erabaki edo hartutako erabaki eta akatzen arteko batuketa bat edo guztira osatze dugu eta izan ditugu onak, txarxiagoak ere bai, apalagok ere bai esango nuke, txarrak ez, baina apalagok ere bai. Eta ondo, egin entrenatzen eta egia esateko goga hundikin, etorri eta estropagatik borrokatzeko. Makazaga, ilusioz beteta, hortxe baitira, punta-puntan lehiatzeko moduan. Az gaitezen beraz emakumeen lehiarekin, Ondarroako 4. bandera zikautxo sari nagusia, eta momentuz 10 estropada jokatu eta gero, zelkapena hauxe da. Orio lidertzan, 38 puntu eta 8 garaipen. Donostia Arraun Lagunak 2. 32 puntu eta 2 jardunalditan azkarrena. Donostiarra 3. 16 puntu, 4. Tolosaldea 14rekin. Goikaldeko errenta oso ipagarria da, Orioren aldekoa, baina bekaldekoa, playoffa saiesteko, hori ere beste interesgune garrantzitsu bat izango da asteburu honetan. Patroirik onenaren zelkapenari begira hemen datuak, eta Nadet Agirre dugu lidertzan EITB sariaren 1050 punturekin, gero Andrea Astudillo eta Nerea Perez. Hau esek emakumei buruzko datuak, baina beti bezala goazen errepasatzera, Asti eta Euskalmeten laguntzarekin, Ibon Gaztainazpik komentatuko duelarik, estropada eremuari buruzko datu sorta azteko batimetri. Aurren. Hauxe ba, Mikel, gaurko marearen grafikoa eta horra. Izanguratsua, itxasgora noiz izango den, ia 6 erditan. Alegia, 6 erditarako 4 minuturen faltan, urak buelta emango du, eta beraz, gizonezkoen lehenbiziko txandatik aurrera, ura beherantzaziko da, eta indar handiarekin. Marea bizitan gaude, ara 89ko koefizientearekin. Beraz, gaur mareak zerezan handia izan dezakela uste dut. Eta hemen, Ondarroako eremuari dagokion batimetria, sakonera diferentzia handiak, begira, barruan 7 metro, kanpoan 29 metro, eta behar bada, esanguratsuagoa, horra, saturraren inguruan lehenbiziko kaleak 12, baina 4. kaleak, 5. kaleak 3 metro, baino ez, eta kanporago, 3. minutu terdian edo, 14 metro 4. 21 lehenbizikoak. Beti ere, ondo gehiago lehenbiziko kalean. Olatu iragarpenak, ara 0,7 metroko batazbesteko olatuak, aurrek ikusten ditu, kanpoko baliztan metro erdi ingurukoak, zerbait handixeagokoak, hemen, geure egun horretan, eta beste esanguratsua, olatuak lehenbiziko kalean, altura gehiagokin arrotuko direla 4. baina horra, datuak. Eta nire iruditzen zait, gaurko baldintza hauetan bere biziko garrantzi hartuko duela itsasoko korronte horrek. Lekeiti horantz, beti ere, ekialdetik mendebalderantz. Eta haizeari dagokionez, horra nondik sartzen den, ipar ekialdeko ikutuarekin, estropada eremura ia zuzen. Lehenbiziko kaletik 4. bezala, baina ia zuzen sartuko da. Hor datuak eta poliki-poliki arraunariak ari dira kokatzen epaileen agindutara, ikusten duzuenez antolaketako laguntzaileak ari dira hor 2. baliza, behar bezala kokatzen, oraintxe zuzenketa egin marinelak eta badoaz garbi ikusten dugu, estropada eremua inolako arazorik gabe, gauza behar bezala kokatuta eta 2 minutuko tartean hasiko dira kirolariak, goazen beraz aurkezpenekin, Donostiarrarekin hasita, hementxe dugu Urtiz bereak prestatutako kuadrilla, aipagarria, Batzu Lopezen aldeko apustua dagoela hori Istriborren hanketik. Mantendu egiten du, pasaren igandean aurre hartu zion Donostiarrak Tolosaldeari, eta Urtiz bereak, 14 kopera errepikatu egin dut hemen, Tolosaldean Mikel, 2 aldaketa baino ez, eta biak berriro ere, 5. tostan, Erostarbek aldaketa hau egin izan du, Baborrean iratik gutxarri zartu da, Estriborrean, Adi Urdanpileta eta Lehorrean, Malen Oiartzabal eta Usune Urkiak. Bueno, aipagatzekoa da baita ere Tolosaldean, patroi gaztearen aldeko apustu garrantzitsua gauzak nola dauden ikusita zelkapenean. Bueno, eta aldaketa asko Arraun Lagunaken. Nolabait esateko denboraldi hasierako egitasmoa da behintzat nagusi, ez? Hala diru. Estriborran esate baterako berriro Xuban Uribarren hanketik, Laura Jaramillo espaldatik 2. ekarri du, gaur Naiera Martin sartu da, Alejandra Rios lekuz aldatuta, Ane Sánchez ere bai, eta Baborrean ere aldaketa asko Etxabek egin dituenak, besteak beste, Lore Etxabe, Lehorrean geratu behin. Bueno, goazen hori jokin liderarekin, aipagarria, Istriborren,
Hankekoa Azkonobieta izango dela gaur eta Ubina bigarren tostan kontrankean. Hori da, inoiz ikusi izan dugu Andre Ubina tosta horretan, Ane Arruti, ohiko estriborrankekoa geratu da lehorrean, beraz Itxaso Azkonobieta estriborranketi sartuena eta gero beste bialdaketa Baborrean ohikoa. Eider Barba hirugarrenean eta Elena Merino Babor espalda. Bueno, arraunariak pronto epaileen agindutara kokatuta, lehorretik azken zuzenketak egiten eta azken aginduak ematen ari dira. Bandera txuria gora, semafora orain keinukari. Eta badoa. Semafora berde eta hasi da jaun Andreok. Ondarroako laugarren banderaren bila, hemen leia. Haizea aldakor xamarra. Zagin, mugitzen ez ote den hasi. Bai, nagusiki ekialdetik iragarrita zegoen, da etorri garenean horrela zegoen, baina orain ematen du ego puntu batekin ere badagoela, eta ufadatxo, 15-16 kilometro. Ea bat. Begira, gaur ere aurreneko erreferentzia Arraun Lagunaken aldeko. Hori jotarrak liderra. Eta bi! Aizea Mikel ikusiko dugu zer hartzen duen, korrontea ere bai, baina gainerakoan, begira, ze panorama, garbi. Gero ikusten ez diren kontuak eta asko izango dira. Ikuspegi honetan zein ondo ikusten den hor. Kolorez berdintasunak. Kolorez berdin asko ikusi ditugu helikopterotik, bai. Eta giroa horrela dago, nahasia eta bate daki. Bota dezake zaparra da handi bat, eta izan dezakegu haize bolada indartsu bat ere bai. Ea zer gertatzen den. Bueno, jadanik Donostiarra eta Tolosaldeak ikin bat atzetik eta estropadaren buru hartzeko gogoz, Arraun Lagunak eta hori jo. Bi indartsuenak hirugarren da laugarren kaletik ditugu. Begira, Mikel, Donostiarra eta Tolosaldearen arteko nolabaiteko, bai, elkarri mokoko horretan, normalean irteran Donostiarrak aurre hartzen du. Hori gaur ere ari da errepika. Ea ba. Horiok, horita masegia, Arraun Lagunak. Tartea zabaltzen ari dira, Iadanik hirugarren tokialden Donostiarrari 3 segundo, Tolosaldea 5 eta azken jardunalditan bezala ematen du estropada, emakumeen lehia hau, bi zatitan banatuta geratuko dela, azkar. 36 paladan Arraun Lagunak. Orio Branka aurretik sartu nahian. Zenbat engainatzen duen Itxasoak, Mikel, Ola itxura batean ikusita, hau da giroa eta berdin. Zenbat tiratzen duen. ¡Lanza bote! Hirugarren tokian Donostiarra. 1 de 10, ¡En el agua! Ea Perezen eskaera. ¡Sip! ¡Tairu! ¡Ya! ¡Ringerbe! ¡Ai! ¡Ai! Donostiarra ontzat oso garrantzitsua gaur Tolosaldearen aurretik bukatzea. Izan ere 2 puntukin 16rekin, 2 puntuko altxorrarekin hasi dira. Eta eko lehia argitzeko gaurkoa, biharkoa eta Zarautzko Ikurriñako biak falta dira. Eta zailkapeneko azkena gogoratu playoffera joango dela. Ete ligako 3. gaur egun deustu dugu. Eta Galiziako 3. Eta hori erabaki gabe dago, Iran eta Mugardo Sakabara 44 punturekin berdinduri direlako. Lehen nerea Perez entzun dugu 10 eskatzen eta bakarren batek esan dio uretan alegia 10 horiek ez dira erritmoa igotza baizik. 10 palada bereziki uretako lan horretan saiatzen. Orio eta Arraun berdinduta. Ikusi dugu Orio Brancas estropadak hausten jardunaldi askotan, aurtengo Euskotren Ligan. Eta gaur Arraun Lagunak eutsi dio hor. Azken 200 metrotan ari gara orantxe sartzen, hor mugimendu pixka bat antzematen da. Hori da, nabarmen ikusten da, hor, aurrekusitako latu hori, bataz beste 0,7, hortxe dagoela. Mendebaldetik, eskialdetik, proba sartzen. Eta bestetik, gero, korronte nagusia, hor kanpoan eragina izango duena, Lekeitxo aldera, bai. 35 paladan hori, Arraun. ¡Ay, ¡ay! ¡Y a la vuelta nos las comemos! ¡Venga! ¡Ay, estamos a poner! Barrena eta Belarti eta erritmoa markatuz. ¡Venga! Egon batean dira. ¡Ay!
34 paladan. Buena. Aitzakierik, ez du arraunketa horrek, nire ustez. Arraun lagunakena. Segi atrás. Atrás. Equipo. Maniobrak oso garrantzitsuak gizonezkoen lehia puntuan hartuta aurreko asteburuan eta emakumeenean ziaboga bakarra izanik are eta gehiago. Me cago en Dios. Oraintxe dagoeneko prestatzen, Vámonos. Segundo bat hori horren alde. Vamos con 5. Dagoeneko abisua, aurrekalariari, jokatzen hasteko. Tolosarrak. Begira, horra izian bende baldetik, Mikel. Garbi. Nabarmen. Arrankate hau bat! Segundutxo bateko errentarekin eta Donostiarra hurbildu egin da 3 segundura. Arki da, Orio eta Arraun nahiko parekaturik. Donostiarra zabaldu, geritzat dire guztorako. 5-21 hori, segunduak gehiago Arraun lagunakik, Zabalegi, Tolosarren maniobra horretan. Hor berez agertzen dira 6 segundo, baina irteran maniobra bukatuta gero, tarte hori handiagoa izango da. Erne Donostiarrarekin, maniobra ostean Oriok Arraun lagunaki bat, Donostiarrari 2, Tolosaldea 8. Moral hartzeko, benetan maitza garrantzitsua hau, urtiz berearen taldearentzat. Arraun lagunaken parean ari dira. Une honetan, banderarako lehian sartuta Donostia. Era bat. Oriok du abantaila. 2 segundura Donostia Arraun lagunak. Eta Donostiarra ere hortxe da. 3 segunduko atzerapenarekin. Orio kalez kanpo. Bueno, momentuz tartea badago hor. Hor kanpokaldean esan dugu, korronte, agian naita, baina korronte eragina ere izan daiteke. Ea ba. 2 segundu, hori jotarren alde. Erne Donostiarra ere hortxe bokatu da, eta momentuz eusten ari da eta. ¡Patíate, hombre! ¡Equipo, como nos pide, venga! Bueno, esango dugu ustegabean, 3. hautagai bai, sartu zaigula Donostiarra, Ritmoak, Orio 35. Baladar diren bat gehiago behar bada. Adi epailea bada espada ere. Tartea orain txikiagoa da, eta laizter hasiko da bandera astintzen. Ea ba. Beste era batera dabiltza horten epailea, parte hartzea handiago hartuz. Bai, baina begira, hori orain bere kaletik dago, eta Arraun ere bai, bere kaletik. Mugan, baina bere kaletik. Donostiarra segundu bat galdu du, Laura da orain. Eta ia treneru bat hori orain alde. Azpigarren minutu terdian. Gorko bideorekin asko da hori. 800 metro. 2 segundo. Orio eta Arraun lagunaken artean Donostiarrak beste segundutxo bat galdu du. Abisua orain Donostiarrei, Arraun lagunaken. Equipo. 36 paladan, Arraun lagunak. Ziagogaren inguru hortan, izan du piztualdia Donostiarra, baina berri segundua galtzen ari da. Erne, oaze kirolariekin. ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Aprieta al final, hombre! ¿Quién son los fallos? ¡Venga! ¡Ahí va Mugo, ¡Venga! ¡Confía! ¡Vamos! Azerre, solatu da Juanen Malata. Bai. Bueno, 2 segundo, Hor gaude, eusten ari dira. Donostiako beste ontzia Donostiarra pixka bat atzeruntz, baina Arraun lagunakek eutxi egin dio Oriotarren erasoari. 2 segundu. Luze Orio Arraunean, oraindik, luze. Luze, bukaera mantendu, hori izaten da, seinalerik onena. Bestalde, konfiantza ere, garaipenek ekartzen duten hori hor dago, 3. segundua dantzan dabil, Erne aizea orain, 20ko ufadatxoa, 20 Ipar mende baldetik. Traineru oso bat, hori da. Asko baita hori. Larun metro falta dira eta hori urrezko horrenta da. Lantzagirorik ez, Mikel? Bestelako osagaiak bai, baina olatuen lantzagiro alakorik. Ondarroa etxe lantzagiroko toki iruditzen. Nasi egiten da hor dana kanpokaldeak.
Oso ederra doa, Donostiarra eta Tolosaldearen arteko tartea 3 segundutan da, Donostiarren alde, eta Oriok ere traineru bat Arraun Lagunaki. Oriok ora, 37 paladan, Arraun Lagunakek ere bai. Eta epailearen lan ona nabarmendu nahi nuke. Ondo. Nola, bakoitza bere kalera eraman duen pakea jartzeko. Eta behartzen garaian, hurbil izanaren patxaratxu, lasai, eta gero... Zuzenketa egin, eta... Bai, ondo. Hauna dek, azkeneko goiak eskatu. Hortxe doaz ba, azken 200 metrotan. Trainerua garbi, errenta ederra. Ia abiadura berean, azkeneko 2 minutuan, baina bat aurretik eta beste atzetik. Bat lanak eginda, errentaren jabe dela. Dira hori jotarra. Gora Arraun Lagunak, oraintxe ritmo gora Arraunek. Ematen du posizioak finkatu direla eta horrela helduko direla. Azken txampan, hemen ditugu. Orio. 9. Aldiz azkarrena izango da. Horrek dena adierazten du. 40 paladan bukaeran. Orio! Bai, 10:28. Bai Arraun Lagunak, Argi bai Donostiarra, amaiera ona, Donostiarrak, eta hemen dator Tolosaldea, bai Tolosaldea. Irakurketa, ez? Behar bada azken metro horietan Donostiarrak asmatu duela, edota hor olatutxo batzuk edo behar bada izan dituela, eta jakin izan dutela horiek aprobetxatzen. 10:28 Oriorentzat, Arraun Lagunak 10:41, Donostiarrak 10:43, Tolosaldeak 10:49. Hemen dena eman da. Horrela bukatu behar da estropada. Orio beti bezain sendo, gaur iruditu zait, azkeneko 4 estropadetako Arraun Lagunakik onena ikusi dugula. Eta Oriotarren artean, June Aranbarrirentzat, zorionik beroena, herrira etorri, eta bere sufrimenduaren ostean, lesioa gainditzeko eta bar, hor hartu du tokia, Patxi Frantzese konfiantza eman dio, eta garaipen honek balio handia, berarentzat, lesioari buelta eman du. Gogotik ez dutu Arraun Lagunakek, Bai. Liderra, Bai. Baina, gaur ere, Ziaboga eta Ziabogaren buelta hortan, urrengo metroietan eta hortxe joan dira hori jotarra. Hor tartea zabaldu. Oso finari dira, demoraldian, liga osoan zea. Iruditzen zait, Miguel, 3 segundo horiek, Ziaboga aurreko minutu terdia eta Ziaboga ondorengo 3 minutu horietan, 3 segundo horiek lorte ditu, eta horre izan dela azkarra. Hemen da zailkapena, Orio, 10:28 eta 24, Erne, eta hau marka berria da. 10:45 eta 42 dut hemen apuntatuta. Gipuzkoako ligan San Juanek estropadere honetan eginikoa, 2017an, eta 10:28 Oriorena. Beraz, ibili dira. Eta zailkapen nagusia orain hauxe da. 7 puntu Oriok Arraun Lagunaki, Donostiarra 18, Tolosaldea 15. Izugarrizko hondamendia beharko luke Oriok egoera aldatzeko, falta diren 3 estropadetan, 7 puntuko errentaren jabe, bihar Arraun Lagunaken aurretik bukatzen badu, berdin da ze postutan, zailkapen nagusian 8ko koska baldin badago, berdinketa duen garaipen kopurua ikusirik beti Orioren aldekoa izango da, beraz 8 puntuko errentarekin biharko eguna bukatuta, automatikoki, matematikoki, txapeldun izango dira Oriotarrak. Laizter izango ditugu protagonistak Zaragandararen inguruan, eta esan bezala, inolako aitzakiarik ez gaur Oriok lorturiko garaipenari. Aranader. Arraunen jarri beharrote du. Patro izan aurretik, Orioko emakumeak Arraunen hasi zirenean, lehenbiziko traineru hartan, Arraunlari izan zen. Bueno, Zaragandara prest dugu, aurrera lankide. Itxaso Azkonobitarekin hau hemen, gogorra, esan berri dugu, ez da gogorra estropada. Bai, gogorra izan da. Ez da egit, azkenen, sentsazioak ez dio osonak izan, behaiek ere gozta puntu hobiagan daude, etanak bezala, eta lehia punta-puntako izan da. Kosta da eta izan bada ere, 9. Orio izan da azkarrena liga honetan, asko esan nahi da horrek. Bai, nik uste azkenen gure errendimendu bai, hoxe, frutua atatzen egala, entrenamendu honak iten egea, baina bueno, azkenean estropaetan, entrenamenduko legislazio batzutan kostet ez dugu.
Eta, bueno, estropada guaz, batzutan hobeto, bestetan okerro, eta maitzako engo zure alde. Egia dena da, garaipenek ematen dutela puntuak, eta puntuei begira, sailkapen nagusian, beste puntutxo bat, eta biharko eguna ederra izan daiteke hori rentzat, irabazi ezkero ere, bai. Bai, irabazi ezkero beti da erra, eta, bueno, azkenean liganeko bideratuta dago, ja. Eta, zentzu hortan, naiz eta korona gure alde erortzeko aukera asko dazton, banderen bilagoaz. Eta biharkoan alaxe fungoka. Azkena gaurko estropadaren inguruan. Hor kanpo aldean, korronteak nola daude, sumatu duzu? Bueno, sumatu, egia esan nik gaurkoan. Sumatzeko, ez dakit, sentsazio oso honekin enezun. Baina, bueno, azkenian, ja salidatikan pare-paren atea geha, gero emateune ziabogan aurri hartu jau, eta bakoitza bere uneko unen, eta hola esetuka. Bueno, gozatzeko unea da, zoriona. Eskerrik asko. Hemen zaleak eta itxaso asko nobietak esan bezala, bueno, batzutan ongi ari zara, irabazten ari zara, baina gorputzaldi borobilo egoki horrekin ez, ezta? Eta antzeman dutena, dirudienez, horixe izan da. Bai, baina. Bai, sentsazioak ez dira beti berdinak izaten, eta gaur, alde horretatik sufritzea tokatu zaie, baina gaur ere irabazi, eta nabarmenduko nuke asko nobietak izan dagoen artetik, ambizioa, Mikel, bai? Badirudi, joroa oso ongi bideratuta daukatela, garaipenerako bide hori, baina banderak nahi dituztela. Eta kirolariak, behar du nola baitere marrazoaren, agin eta oskadaiteko gogo hori behar du. Alegia, zu honen izan zara ligan, baina azken estropadak heldu eta garaipena lortzen ez baduzu, horrek zapore ikatza usten du. Hori da. Nahi duzuna da, gailurrean bukatu. Zergaitik, besteak beste, liga bukatu eta handik 15 aldi batera urteko itzordua dutelako, kontxako uretan, eta gorputzaldi hori, gogo hori entrenatzen jarraiteko eta oso garrantzitsua delako. Datorrenari begira oso garrantzitsua, azkeneko sentsazio horiek, eta bestetik errekorra aipatu duzu, Mikel, eta nabarmendu nahi nuke, errekor giroa iruditzen zait, bazegoela haize gutxi eta marea punta. Eta normalean itxasberan izaten dira, baina marea puntatik oso gertu jokatu dute, estropada gaur Euskotren Ligako laguntza. Demoraldia estoa, errekor kopulo handiarekin, eta hori ere lagungarri. Horrek esan nahi du, lana ona dela eta gauzak txukun doazela, eta horrek emango dio distira hori jotarren demoraldiari, Patxi Frances entrenatzaile lanetan hasi den ezkeroztik, hori jotarren maila beretan handia da, garrantzitsua. Bueno, garaileen azken minutua ikusiko dugu, eta berehala hurbilduko dira protagonistak arduradunen ontzira irabazitakoa biltzera. ¡Ay! ¡Equipo! ¡Sai! ¡Disparo! ¡Fa! ¡Disparo! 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 ¡Equipo! ¡Últimas 20! ¡Segui, bat! ¡Sí, a muerte! ¡Atrás, equipo! ¡Hola, tú ahí! ¡Carga ahora! ¡Otra estribón! ¡Carga ahora! ¡Ay, esa tuya! ¡Ay, traigo! ¡Ay, traigo! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Sai, equipo! ¡Últimas 10! ¡Bat! ¡Eta bi! ¡Acabar! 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 ¡Segui! ¡Segui! ¡Ay! ¡Va! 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 ¡Carga, equipo! ¡Carga, equipo! ¡Segui! ¡Atrás! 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 ¡Segui! ¡Largo! ¡Largo! ¡Atrás! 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 ¡Va! ¡Bai! ¡Récord! Azkar asko informazioa, Bai. Marka. Ez gara dokumentatuta etortzen gara makarrak. Ez. Hala izan behar da. Ari dira hurbiltzen. Presari gabe gaur, Bai, urrutira joan dira eta laugarren balizaren parean ziren, eta handik lasai, laugarren kaletik jardun dira, han gelditu dira, elkarrizketa eta orantxe badatoz. Bueno, lehenengoz, patronik onenaren saria banatuko da,
Hor ikusi dugu Euskal Telebistako zuzendaria, Unai Iparragirre jauna, elastikoa ipitzeko pronto, gogora dezagun gaur Nadet Agirre 4 puntu bildu dituela, Nerea Perezek 3, Maialen Amondarainek 2 eta Andrea Astudillok 1, sailkapen nagusian 8 puntuko errenta du, 3 estropada falta dira eta Nadet Agirrek hori ere oso ondo bideratuta du. Begira, zeposa Aranbarri, Bizkaian gaude eta. Bai. Norka Aranberri da, baina hau Aranbarri. Eta inoiz zerak dunek zuzendu izan da. Zuzendu izan dit, Aranbarri dela. Arraunakero altxatuko dituzte, baina baduten hori eskaini eta ordezkoak ikusten ditugu hemen lehorrean, gure komentarista postutik hurbil, 10 metrora, taiei begira, eskaintza, horrek zera adierazten du, ez? Talde giro aparta dagoela, konfiantza handiarekin ari direla, eta horrela dena da, errazago. Hortxe Iparragirre jauna, Euskal Telebistako zuzendaria, Nadet Agirreri bere saria ematen, eta orain bat abestaren atzetik elastikoak eta sari guztiak bilduko ditu, denboraldi honetan gehienetan gertatu den bezala. Patroirik onenaren saria Euskal Irrati Telebistaren 40. urteurrena dela eta hortxe elastikoa eta gure leloak dioen bezala, ez? Emozioa, hor bai bada, emozioa, hor bai bada, posa, hor bai bada, nolabait gora begira dagoen kirolari talde bat, ez? Eta momentu zoragarria bizitzen ari dira. Orioko emakume hau. Orio, eta emakume hau ere bai, Eta Agirre, pintxa dagoeneko iruditzen zait hau, aro bat markatzen ari dela. Orioko arraunketan eta bertako patroi handien zerrenda horretan, badela bestera, emakume honena, hain zuzen Dantzarako gogoa ere bai, nola espa horrelako demoraldi egiten ari den kuadrilla baten ordezkaritza eta kasu honetan patroia. Mediala honeta jaunak alkateak, Ondarroko alkateak eman dio, gaua botila erraldoia, horretan ere ondo trebatua da, arra luzearekin bakarrik ez? Iragarritasun handia erakusten ari da, hori gotaldea. Bederatzi garaipen, dagoeneko. Sentsazioak hainonak ez direnean, gaur bezala, itxaso asko nebitak izan dion bezala zarari, garrantzitsua. Halaxe da. Eta orain bandera, Zikautxoko ordezkaria Altxurra jaunak eman dio, ematen ari da oraintxe bertan, bandera Nadet Agirreri, zorionak, Oriotarrei, garaipen handia eta gaur benetan izugarrizko ilusioarekin ikusten ditut ospatzen, Badu, behar bada, taldekideekin sortzen den berotasun hori, ez da, eta, begiran hori eman dioten bandera, Juneri, bere eskaintza egiten, June Aranbarri, herriko alaba hemen. Ondarruko zaleak ere txalotzen eta hor ikusten dituzue, ordezko arraunlariak. Aukeraren zain, biharkoari begira, dudarik gabe. Eta orain, arraunak jasoko dituzte. Hauxe da, patroien sailkapena, EITB sariari begira, Nadet Agirre goian, Erne orantxe emango du eta agindua, gora arraunak! Zorionak, Oriotarrei, eskura dute, aurtengo Eusko Tren Liga 14. edizioa da, eta Oriorentzat 3. garaipena izango da, eta ospatuko dute bai, gogo biziz. Bueno, emakumeen lehia honen bestez amaitutzat emango dugu, iragarkientzat tartetxo bat, eta berehala gizonezkoen estropada, Ondarroako 28. bandera, eta 13. jardunaldia urtengo Euskolabel Liga. Berehala gatoz.